Hona hemen Fundación Onzeren Por Talento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzasun. Zure trebetasun digitalek oztopoei aurre egiten, besteekin konektatzen eta zure eguneroko bizitza errazten lagun zaitzaketen mundua imaginatzen duzu? Fundación Onzek zuretzat diseinatutako programa aurkeztu nahi dizu. 12 ikastaro presentzial eta praktikoz osatutako trebakuntza programa. Ikastaro bakoitzaren iraupena 8 ordukoa da. Mugikor, tableta edo ordenagailuko programei etekinik handiena ateratzen eta horiek segurtasunez maneiatzen ikasteko diseinatutako ikastaroak. Eskuratu oinarrizko ezagutzatik trebetasun aurreratuetara. Ikastaro hauei esker tresna digitalak menderatuko dituzu. Ikasitakoa zure eguneroko bizitzan aplikatuko duzu eta zure garapen profesionalari bide berriak irekiko dizkiozu. Sare sozialetan zure ideiak aurkezten, proiektuak babesten eta zure presentzia sustatzen ere ikasiko duzu. Labur esanda, trebetasun digitalak garatzeak, hazten eta mugak gainditzen lagunduko dizu. Bai bizitza pertsonalean, bai lan bizitzan. Gozatu Fundación Onzeren Esenciales programaz eta hobetu zure trebetasun digitalak. Emantzazu izena. Deitu 9-1-327-6060 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.